Mantangorri baten istorioa. Bazen behin mantangorri bihurri bat. Bere familiarekin bizi zen. Beti eramaten zuen soineko arroza eta morea. Eta bere aitatxok beti mototzak egiten zizkion etxetik atera baino lehen. Beti sombreroa janzten zuen. 3 begi zituen eta 2 sudur. Ibai sorgindu batean bizi zen. Zuhaitz askorekin, iturri bat zegoen ondoan, zubi bat zeharkatzen zuen erreka. Erraldoi bat bizi zenan. Ibaian, arrainak, igelak eta zapaburuak bizi ziren. Egun batean, mantangorriak erraldoiari deitu zion merienda bat egiteko. Handikote hori, nahi alduzu nire etxera meriendatzera etorri? Txokolate beroa, sandwichak, tarta, fruta, tortilla eta goxokia dauzkat. Erraldoiak zenbat janari zegoen ikusita, baietz esan zion. Bai, orantxe bertan joango naiz zurekin dena jatera. Erraldoia segitxuan iritsi zen mantangorriaren etxera, eta dena jan zuten posik. Erraldoia merienda bukatzerakoan etxera joan zen, eta orduantxe mantangorria konturatu zen etxean janaririk ez zeukala. Ara, janaririk gabe gelditu gara etxean. Gurasoak konturatzen badira, haserretu egingo dira. Nire osto itxasontzi hartu eta Ibai sorgindutik janari bila joango naiz. Eta mantangorriak horrela egin zuen. Ostoan igo eta Ibaian behera abiatu zen. Hain urruti joan zen, non bapatean konturatu zen galduta zegoela. Zer egin pentsatzen ari zela, armiarma sare handi batean itxatxita gelditu zen. Bapatean, armiarma erraldoi bat agertu zen. Honek 8 begi eta 8 hanka zituen, guztiak hilez beteta, eta hortzeetatik listua erortzen zitzaion. Ara, nolako merienda ederra dudan zarean. Mantangorri bat, jan egingo zaitut. Esan zuen armiarma maltzurrak. Orduan, izugarrizko ekaitza hasi zen. Euritan erraldoiak hodeietatik erortzen ziren, eta mantangorria armiarmak sare handitik ihes egitea lortu zuen. Armiarma sare handitik erortzean, loreetara erori zenez, hauen tartetik eskapatu egin zen. Halako batean, har batekin egin zuen topo, eta galdetu zion. Aizu, nire laguna izan nahi duzu, galduta nago. Eta harrak erantzun zion. Bai, eta galduta bazaude, etxera bueltatzen lagunduko dizut. Baina mantangorriak janaria behar zuenez, sagarrondo bat topatu eta bertara igo ziren sagarrak hartzera. Zuge bat! Sustoaren sustoaz, mantangorria lurrera erori zen. Ai, zenolako kolpea, berriro saiatu beharko naiz. Esan zuen. A ber, nondik igoko naiz? Ez dut ikusten zuge hori non dagoen. Badakit, hortik! Sagarraren ondoan iritsi zenean, txori bat topatu zuen eta esan zion. Kaixo mantangorri, zer egiten duzu hemendik? Etxean janaririk gabe geratu naiz eta sagar hauek hartzera etorri naiz. Txoriak erantzun zion orduan. Zagar hauek ezin dituzu hartu. Txorienak direlako, alde hemendik. Jo, baina nik janaria behar dut. Ba, orduan, igo nire sorbaldara eta baratzera eramango zaitut. Ados, zurekin joango naiz. Mantangorria txoriaren sorbaldara igo zen, eta baratzera bidean zihoazela, arrano handi eta arriskutsu bat azaldu zen. Arranoa txoria eta mantangorria eizatzen saiatu zen, baina
Mantangorriak ihes egitea lortu zuen baratzeraino hegan eginez. Baratzera iristean, kalabaza laranja polit-polit bat ikusi zuen, baina hori etxera eramateko laguntza beharko zuela konturatu zen. Kalabaza nola eraman pentsatzen ari zela, inurri talde alai-alai bat pasa zen kantuan bere ondotik. Kaixo, laguntza behar dut kalabaza laranja polit-polia hau etxera eramateko. Zuek oso indartsuak zarete, eta gainera talde handia zarete, lagunduko didazue, Sentitzen dugu, baina ez, gure ibilbidea eta gure janari bilaketarekin jarraitu behar dugu. Lan handia daukagu eta... Mantangorria oso goibel eta altriste geratu zen. Baratzean, jabea ureztatzen eta landatutako jakiak jasotzen zegoenean, kalabaza bat ustelduta zeukala konturatu zen. Jabeak kalabaza hori nahi ez zuenez, hau hartu eta indarra handiarekin urruti bota zuen. Mantangorria bere etxera bueltatzen ari zela, bat-batean bere etxearen ondoan jabeak bota zuen kalabaza erorita zegoela konturatu zen. Momentu horretan, Mantangorria pos-posi jarri zen, eta luzerako janaria izango zuela konturatu zen. Orduan, kalabazarekin bere familiarentzat errezeta asko prestatu zituen. Eta hala bazan edo ez bazan, Sardabila usteldutako kalabazan, eta atera dadila Mantangorriaren etxe alboan.